azkar buelta ematia eta bezarkada handi bat emendikan. Egia zen, momentu benetan gogorra da, eta Jose Luis Erkizia horrelakoetan buruak izugarrizko lana egiten du, eta gaur mirari bat beharko dute bermeotarrek estropada txukun xamar bat egiteko olako nastearen ostean, eta beste guztierek ere sufrituko dute orain izandako atzerapena eta nahastea. Bai, nahastea denantzako da, nik uste dute txandau jokatzear dauden antzat, eta bigarrengo antzat ere bai hori, haizean baldintzak nola jotzen duten, zenbat mugitzen dien, eta denak kezka, dudari gabe ontzue honen barruan Urdaibain keskik handiena, batetik mutila eta bestetik emaitzak, esan horre neurrira eta gauzak jarria direla, horre ordezkoa agian beste lekun batian egongo da estropada ikusten, beroketa nolakoa egingo du, ze denbora dagon, eta ja nazketa, eta beste kidean burua, nik uste dute taldekide guztian burua, hori batetik denak beharrezkoa dira, txato badakigu mutile indartsua dela, denboraldian zehar hor egon dela, eta horrei ordezkoa bilatu bertzaio, Ben ikusten ari gara errepikapenak, hori, eta hori aipatzen genuen, ikustezela bestea baino zertxo bat, gutxixiago etzatezela, eta bela konturatura beda. Eta epaileak gure unitate mugikorrean dira, erabaki zorrotzen bat hartu beharko dute agian, hauek jakin nahi dutena zehaz mehaz da, ea zerbait ondatu den ala ez. Bestela, balen esan genuena, Kike López lesionatu zenean, azken luzean lesionatu zen, eta ez zuen arraunean egin, eta arazo tekniko bat baldin baduzu, alduzu estropada gelditu, baina gauzak diren bezala, gerta daiteke agian estropadatik kanpo ustea Bermeoko Arraun Elkartea. Ikusi behar dena da, 20 segundo barruan gertatu dela, eta agian hori nola irakurtzen den. Epaiak ere oso zorrotzari dira, eta hotzean aztertzen gertaturikoa, deitu egin dituzte Bermeotarren delegatuak, handa Uriarte jauna, eta epailekin hitz egiten ari da, eta egia zan ustekabeko latza da hau, eta gertatzen dira 12 eta 9 minutu, eta txato berezi hartuaren lesioak hankaz gora jarri du dena, eta bien bitartean kontsolazio txandan aritu beharreko beste Arraun Elkarteak hortxe dira, eta ez dakite zer egin, edo txampatxo bat jo pixkate. Eta badakite lehenengo igandetikan 10 segundon altxorra badaukatela leku. Jate hor urak nahazte